Xister osagarri kirola helburu izeneko proiektua eramaten du Gilen Zaldunbide Kangelun duela 8 urtetik. 60 eta 85 urte bitarteko gizon eta emazteak xisteran jokatzeko proiektua hain zuzen. Herrikotxeari aurkeztu nion, eta herrikotxeak erantzautan bai behartzela, eta helduentzat egin, zenta ez baita sekulan egin holakorik, ez dute pentsatzen ere, ez federazionean ez ligan, eta helduak hartzen ahal zirela, eta pilotan. Ditugu 40 bat ari direnak, eta zaharrenak 85 urte. Erretretadunak kirolari izatearen garrantziaz mintzatu da, osasunarentzat eta baita umore eta espirituarentzat. Astean hiruetan, astelehena, asteartia eta urtzialea, sortziontaik eta eguerdi hartio. Hainitze du da, Bai, egiten duzu kirola beraz. Kirola egiten dugu, gure adinean kirola egiten dugu. Hori da importantena, eta hau da osagarri kirola, Xistera, pala edota eskupilota baino goxoago izanik, erreskiago sartzen dira jokoan. Eta gutxi batzuk jada itzinetik probatuta bazuten ere gehienentzat lehen aldia da xisteran. Plazera haute denek ikusten, sekulan ez zuten pentsatzen pilotan erriko zirela eta adinortan, eta beroietak bakarrik biga dira pilotan ari izan. Beste guziak ezakiten sekulan ez dira pilotan ari izan. Angeluko herrikotxearen laguntzaz montatu du proiektuak Gilenek denentzat irekia. Duela gutxi Baionako taldearekin partidak jokatzen ibili ziren umore honean. Baiona Angelu, hori biper bat emaiten du. Badu goxotasun bat, ez da pala bezala, pala behar da jo, hemen ez, atseman eta boliki bota, ez biziki ongi da helduentzat. Adinari erreparatu gabe, sasoi eta umore honean dabiltza parte hartzaileak eta segi aitzina.